Zakit baimena falta nun edo, ez da barrenena. Arratsaldean berriz ere, barkatu arazo teknikoak izan ditugu eta badirudi arazo tekniko horiek ja bideratuta daudela, Edurne Etxeburure ere ongi etorri emango diogu, eta esaten ari ginen bezala, udaldi idazkariak udaldi idazkariak behintzat baimena ematen baldin badigu, aipatu dugun moduan, lehen aipatu dugun moduan, lehenengo puntu eta azken puntua, beraz puntu bakarraren azalpena egiten ari zen Juan Mari Altuna. Hain zuzen ere, tokiko gobernu batzordeak hartutako erabakia berresteko proposamena da onara dakarguna, udaltzaingoaren oinarrizko eskalako agente kategorian sartzeko, hautaketa prozesu bateratuen kudeaketa polizia eta larrialditako Euskal Akademiaren esku uzteari buruzkoa. Beraz, Juan Mari, ia oraingoan azalpena hasi eta bukatu egiteko moduan gauden. Bai, eskerrik asko. Aipatu bezala, esandako gaiari lotuta, dagoen dokumentazio alde batetikan azaroak 13ko administrario orokorretako teknikariak egindako txostena, bai azaroak 19ko udal batzordearen diktamena, eta azaroak 23an tokiko gobernuko batzarreko akordioa. Orduan, teknikarien txostena argi dago hordikan urriak, 2008ko urriak 26an Eudelek, Hondarribiko udalari Euskal Herriko polizia kidegoen oinarrizko eskalako agente kategorian sartzeko hautaketa prozesu bateratuaren prestaketa egiteko lanen hasierari buruzko informazio zirkular bat jakinarazi zion, udalari jakinarazi zion, eta eskumena duten organuak adierazi zuten, gure asmo adierazi genuen, polizia eta larrialditako Euskal Akademiari aipatutako prozesua agintzeko asmoa zutela eta kontsulta egintzen departamentuekin jarraitu beharrezko prozedurari buruz. Prozedura hau jarraitu ondoren, proposatzen da, aipatu bezala bat, udaltzaingoko oinarrizko eskalako agente kategorian sartzeko hautaketa prozesu bateratuak kudeatzeko polizia eta larrialdetako Euskal Akademiari agintzea, eta bi, sinatzea Hondarribiko udalaren eta polizia eta larrialdetako Euskal Akademiaren artean kudeaketa gomendioa formalizatzeko hitzarmena. Hemen esan den bezala bai batzordean proposatzen zen, bai gobernu batzordean ere, eta kasu hontan aipatutako dokumentazioa banatu da, eta hemen agertzen den bezala eskatutako hautaketa prozesua gauzatzea PLA deitzen diguna polizia eta larrialditako Euskal Akademiak egingo du Euskal Autonomia Erkidegoko beste polizia erkidegoko batzuekin eta era bateratuan deitutako lanpostuen deskripzioa erasaltzen da, baita ere kudaketa gomendioaren orainakoa, eta Hondarribiko udalean hautaketa prozeduraren garapenan zehar, hor bai badago, 2 plaza jartzen badira, Hondarribiko udalean hautaketa prozeduraren garapenean zehar, sortu daitezken udaltzaingoaren oinarrizko eskalako agente kategoriko lanpostu utzen arabera, deitutako lanpostuen kopurua handitzea legez ezarritako terminoetan aukera ematen du, baita ere kontutan izan behar dugu hautaketa sistema oposizio lehiaketa ireki bitartez izango dela, eta gero baita ere agertzen da dokumentuan gomendioaren terminoak. Alde batetik, Hondarribiko udalak eskumenen titulartasuna izaten jarraituko du, baita ere hautaketa prozesuari dagokien lan eskaintza publikoa onetsi eta argitaratuko du, eta baita PLA-ari, hau da polizia eta larrialditako Euskal Akademiari bidali beharko dio beharrezko informazioa eta prozesuen garapen zuzenerako beharrezko materialaren lankidetza emango du.
eta bestaldetik bai polizia eta larrialditako Euskal Akademiak ariketen garapen egin beharko ditun agindu zaizkion jarduerak betetzeaz gain, honako bi hauek bete beharko ditu. Ariketen garapen materialerako beharrezko operatiboa kudeatuko du, beraiek kudeatuko dute, eta bigarrenik hautaketa prozesuak eraginkortasunez, berdintasunez, merito, almen eta publizitate printzipioak zorrotz, errespetatuz prozesuak ondo gauzatzeko baliabideak bideratuko ditu aldi berean izaera pertsonaleko datuei buruzko indarrean dagoen araudia errespetatuz, denak dokumentazioa banatuta dago eta termino horretan alkatiek esan duen bezala, guk hori proposatzen dugu, prozesu bateratu hori berrestea. Bai, interbentzioetarako tartea irekiko dugu, bai Igor, agotxan hitz. Kaixo, arratsaldeon guztioi eta eskerrik asko hitza emategatik. Bueno, lehenik eta behin agotxan hitzu taldetik adierazi nahi dugu gaurko urrats hau ikusten dugula. Este paso que damos hoy, lo que vemos es que puede ser favorable para estabilizar la plantilla. Bien, dicho esto, por un lado, también tenemos que decir que desde este grupo municipal, bueno, llevamos mucho tiempo haciendo intentos para favorecer precisamente pasos en esa dirección y en esa línea. Y por tanto... Harrituta perplejo gaude, izan ere, hasiera batean, 2016an adostasun bat egon zen udaltalde politiko guztiak eta enpresa komitearen artean, horrelako prozedurak udaletik bertatik jorratuko zirela. Eta egia da, pasa direla 3 urte luze, eta hemen gaudela 2020 urtearen amaieran, eta ez ditugula aurrera eraman. Baina bereziki azken egun hauetako, azken aste honetako gorabehera hauekin lekuz kanpo edo jokoz kanpo gelditzen gara. Zer esan nahi dut honekin? Aurreko astean batzordea izan genula, udala batzordea edo pertsonal batzordea guk askotan deitzen digun hori izan genuela, eta informazio batekin eta informazio baten bueltan egon ginen hor eztabaidan. Eztabaida horretan, 8 plazei buruz aritu ginen, hizketan, eskumena alkatearena zela aipatu zen, txosten bat helarazi zitzaigun egia da teknikariarena, eta txosten horretan ere hala jartzen du, eskumena alkatearena dela. Batzorde horren ostean, gure harridularako edo, ezohiko udalbatza honetarako deialdia jasotzen dugu, puntu bakarrekoa, ulertzen ez genuelarik, zergaitik, nolabait jorratu behartzen, gai hau udalbatzan, puntu bakarrean, eta jasotzen dugun lehenengo dokumentazioa hitzarmenarena edo guztiz datuak, oinarriak bete gabe, ekizak eta hori azpimarratutako dokumentua da, ez dugularik jakiten berezko xehetasunak zeintzuk diren, harrituta deitzen dugu, zagokion teknikariari, eskatzen dugu informazioa, eta batzordean hitzeindako 8 plaza horietatik 4-5 oraindik jakin gabe, hau asteartean. Atzo jaso dugu dokumentazioa, atzoko egunez, beste behin ere azkeneko egunean, eta guzti honek zer eragiten du? Edo zer erakusten gaitu? Planifikazio falta, eta hori da kezkatzen gaituen gauza bat. Korrika eta presaka gauzak egitea, kezkatzen gaituen beste gauza bat. Biharko baita azken epea nolabait prozesu honetara bateratzeko bihar omen da azkeneko eguna. Pasatzen gara 8 plazatik 4-5 azkenean 2
dokumentazioa, erdizka edo zatika helarazten zaigu, epea, biharko azkeneko eguna, guzti hau lekuz kanpo egotera ekartzen gaitu. Eta helburua langilego egonkortzea izanik, planifikazioa zein garrantzitsua den, aipatu izan dut askotan, baina planifikazio hori gabe lanean, horrelako bezalako gauzak gertatzen dira. Eta bereziki, ez dakigu, zein deialditako bi lanpostuak diren gaur onartzera dakarkigunak, edo alkateak proposatzen dizkigunak onartzeko, ez dakigu zein den etorkizuneko bidea, ez daukagu informazio oso osaturik. Helburua langilegoa egonkortzea. Horrekin bat egiten dugu, beste guztiarekin ez dugu inondik inora egiten, eta onartzen badira zute, ideia bat zabaldu nahi dugu. Eta ideia honetan itsasoa. Eta itsaso zabalean ontzi bat. Ontzi hau norabidea galduta, erregairi gabe, elikagaiak ere agortzear. Bare dago. Baina ontzi horretan marinelek olatuak ikusten dituzte. Lema galduta, komunikazioak etenda. Laguntzera gerturatu dira beste ontziak. Eta piratak ikusten dituzue. Hori da, udal gobernu taldearen irudikazioa egiten duguna. Hau aipatuz, esan kontra ez dugula bozkatuko, baina alde ere ez gerela izango eta abstentziora joko dugula. Mila esker. Eskerrik asko, Igor. Beste interbentziorik? Bai? Bai. Nik uste dut, egia da, momentu honetan, udalak erabaki hartu lezake, agentearen boltza egin beharrean, bere kabuz, gobernuak udaltzaingoaren inguruan, sortu lehiken boltza horren inguruan egitea bat dago. Baina azken finean ikusten dut hor, nahiko zalantza egon dela, porque lehenbizi egiten zen 8 lanpostu, gero 4, eta azkenean 2 inguruan gabiltza. Nik uste dut hau situazio normal bat izango balitzateke, ez dakit nik, hau izanik erabatea. Baina azken finean, azken urteetan, hemen gertatu da, aspaldian, ez dugu olako, ez dira atera plazak bere garaian, eta jende asko otatikan sartu dira, hor dabiltza bultaka, jende asko dago hemen denbora puskatean daudena lanean, eta hor aurkitzen gara zenbait jendearen keska dago. Keska dago, azken finean, hartu behar dugun bideo honen inguruan, zenbait jendentzako problema izan lehiken lantokian jarraitzeko, noski, jente, ez da? Nik uste dut hori daola keska bat dago. Eta keska horreri, azkenean, dago propuesta bat egitea, 2 lanpostuaren inguruan, baina gero baita ere esaten da, aurre begira, nik ez da boltza hortatikan atea lezakegun zenbait jende gehiago. Hau da, boltza hortan dago ez da izanba jende, eta hortik aurre jarraitu leke, o ez leke jarraitu. Eta keska dago baita ere, bi dago, beste personak geratzen direnak lanpostuetan, hau da, gaurko agenteen inguruan, ze bide hartuko duen. Nik uste dut, hortikan aparte, nik uste dut udaletxearen barruan, reflexio bat egin beharko bendukela, eta azken urteetan izan den, gira hori, agente batzuk honela, otatikan pasa besteak, nik uste dut honek behar dula reflexio bat egitea, eta guk udaletxe bezala, daun situazioi buruz gauzak zuzentzeko
eta gauzai salida bat emateko dagoen egoera, guk egin beharko ginduko gure propuesta propioa, udaletxearen propuesta propioa. Eta nik uste dut hortikan bidea jorratu leikela. Guk honen inguruan postula daukagu, eta da komitearen inguruan eseskoa dago, esesko botaz intzan bileran, eseskoan dago. Eta guk horreri jarraituko dugu. Langilearen inguruan bere proposta dago, eta eseskoa da, eta guk ingo dugu, botako dugu eseskoa propostuan eri. Ondo, eskerrik asko, ez dakit beste interbentziorik, Bildutik, ez? Orduan. Bakarrik, ez, barkatu, hitz batzuk eta bai, langile batzordeena guk ere jakitun gaude beraiekin zein genuela eta ez daudela kontentu, badakigu. Hala ere, gure bozka abstentzioa izango da, eta abstentzioa izango da, iruditzen zaigulako ausartagoa joka zitekela prozesuan ala. Baina, bueno, hitz egiten dut batez ere gure posizioa adierazteko. Eskerrik asko. Mila esker, orduan puntu bakar honen inguruko, honi buruzko bozketa ingo dugu, udalidazkariari esango diogu. Beraz, zuk deituko dituzu, zinegotziak deituko dituzu, eta esan ingo dizugu, ez? Bai, baina horretarako mikrofono hartu beharko duzu, mesedez. Hasten gara. Txomin Sagarzazu. Aldeko botoa. Juan Mari Altuna. Aldeko botoa. María Serrano. Aldeko botoa. Gotzone Larrarte. Aldeko botoa. Juan Luis Silanes. Alde. Gonzalo Carrión. Aldeko botoa. Edurne Etxeburu. Aldeko botoa. Arantza Zurrojo. Aldeko botoa. Silvia Mazabel. Silvia. Entzuten dezu ezuek Silviari? Silvia. Geratu egin da berriro. Keinoak egiten ari da. Ez dut ikusten pantailan, Bai, hor dago. Bai, badakit, baina niri joan zait pantalla eskubira. A ber. Nea, listo. Silvia. Bai. Vale. Orain. Igorren paran. Abstentzioa. Abstentzioa. Lupe Keiruga. Bai, abstentzioa. Estitxurtiz Berea. Abstentzioa. Aitzo Larroio. Abstentzioa. Josu Álvarez. Kontra. Noemí Odriozola. Kontra. Xavier Isasi. Abstentzioa. Listo. Bederatzi alde, bost abstentzio eta 2 kontra. Barkatu, Marisa? Bai. Ez que dauzkat arazoak ez dakit zergatik blokatu da pantalla. Aldeko botoa, bale? Por si no ha quedado claro. Silvia, bai. Silvia, bai, entzun diot, lehen. Bai. Lehen entzun diot. Vale, venga, agur. Bai, eskerrik asko, beraz onartua, eta honekin bukatutzat emango dugu gaurko ezoiko osoko bilkura hau. Gogoan hartuko dugu denok, berez, abenduaren 17irako deitua dugula, edo deitzeko dugula, aurrekontuen inguruko udal batza, esaten duguna. Goizez egin ohi duguna, eta horretan ari gera lanean, talde guztiak, eta berez, ogasun batzordea
abenduaren 10ean izango da, beraz, gaur 8, datorren ostegunean. Eskerrik asko. Udalbatza ohikoa ala ez ohikoa? Udalbatza ohikoa da, hain zuzen ere, 2 hilabetez behin tokatzen delako, ohikoa izatea. Aurrekontua eta idazkariari galdetuko nioke, aurrekontua onartzeko udalbatza ohikoa izan daiteke ala beharrez? Ohikoa izan daiteke. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, mila esker guztiei eta arratsalde ona izan. Bai, arratsalde on. Aio.